Horrelako, paper zati txiki batetan, azterketa gainditeko beharrezkoa den informazioa izki letera txikiz idatzi, eta alduzun tokian gora, adibidez hemen mangan, edo poltsikoetan asko eramaten badituzu, aurkibide edo indize batekin lagunduta, edo neskak adibidez, gona, minigonak eraman, eta hemen aztian gorreta, ala irakasleak ez dizuen galetuko, non gorretzen duzuen txuleta horixe da, betiko txuleta edo txuleta tradizionala. Aurrerapide teknikorik ere izan da, adibidez, apunteak makinaz edo ordenagailuak idatziak baldin badituzue, fotokopistegi batetara eraman eta txikitzu, aukerak 1000 dira. Ez. Egia esan dezakezu, nahi behar zure intimitatea zainduko dugu papertxo honekin, egiten duzu? Ez dut egiten. Ez du egiten? Ez, oso ikasle honanaz. Nik ez dut asko erabiltzen, bakarrik formularen bat, erabiltzen genituenean formula, baina ja... Maian idatzita, ordenagailu txiki-txikiak ere baumen dira, ez da hor dena idatzita eraman, memorian sartua. Bai, baina hori da apurotan baldin bazaude erabiltzeko bestela. Eta gero, txuleta tradizionaletik eratorria da, honako metodo hau, rodillo antzekonena, informazio guztia hemen azalean idatzi, eta atzera, aurrera, behar duzuna. Gero, hau ere, oso interesgarria da. Akordeoia, wik. Informazio hemen idatzi, materiala ikasgaia dena delakoa, eta, tamaina egokia behar du izan, eskuan gorretzeko, eta gero, atzera, aurrera, behar duzun galdera araño iritsi arte. Suspense musika pixe bat jarriko dio honi, eta pentsatu txuleta ateratzeko momentuan zaudela, zer sentitzen da? Ikara, dardara, izua. Eta justu antzegoa da, ez da? Aterako dut, ez dut erako harrapaten manau, eskuak, hola, darraka izerri hotza, eta gaizki, baina, ondo ateratzen da gero. Bai, nik ez nuen egin, ni errugabean naiz, mesedez. Metodo hau berriz nahiko txapuzero da, ikusten duzu, ez da? Txapuza horrelakoak noiz egiten dira, azkeneko momentuan, azkeneko unean azterketara joan, eta larri zaudetenean, zer egingo dut? Eskuan idatzi, eta gainera larritasun horrekin, izerdia ateratzen baldin batzaizu eskuetan, ezabatzeko, borratzeko arriskua ere, badu beste arrisku bat, azterketa entregatzera joan, eta irakasleak zuen txapuza edo trampatxoa deskubritzea edo ikustea. Honen antzekoa da, baita ere, azkeneko uneko mai gaineko idatzi edo horiek. Hori ere, ez da pentsatu ere. Oso nabarmena balitz, agerian egongo zen, ez da, baina normalean ez naiz gehiagik eskatzen. Eta zuk? Eskatu, baina beti tokatzen da pikin basaitzea. Eta jendea normalean bekokian idatzia ikusten da utxuleta, igerri egiten da. Iten dut, baina erabiltzen ditut, erabildu beharrienean, ez? Bai. Ez inoiz. Ez du egiten. Hasieran hori, bastante txopolo, gero ja. Bai. Honekin txuleta bat egin daitekenik ere, hau asmatu zuenak burua nekatu zuen ikasten baino gehiago gainera jostorratza edo horratz batekin, horrelako big normal batean, edo nik uste dut beste edozein axotak edo boligrafok balio dela honetarako. Hemen formulak edo dena delakoa idatzi, pazientziaz hori bai, eta gero azterketa egiten ari zarenean, horrela idazten ari zarenean, disimularekin begiratu, eta hortxe duzue bazuen salvazioa. Gainera, boligrafoak badu txuleta mundu honetan beste erabilpen bat. Adibidez, zuek txuleta ateratzen duzuenean edo irakaslea zuei begira ari dela somatzen duzuenean, boligrafo hauan sartu, zerura begiratu eta disimulatu.